adi. Gaur Mirri eta Txiribitori ziri galanta sartu behar dieteta. Zaudete, adi egon, Begira. Isilik egon. Zuek deus ikusi ezpazen dute bezala, Holaxe. Tripontziak! Aixue, abesteko gogoz etorri altzarete! Horixe! Aizak, Txiribiton, ikusi alduk txirri kanpo la rosa hori! Ez, oraindik naiz etorri, eta nien naiz kanpola rosa. Ufa! Eskerrak izaizen etorri, denon basakiagu, soso aspergarri mortala izela. Enaiz etorri ez, baina etortzen aizenean enteratuko zarete. Enteratu? Uke saukiagu zertan enteratu beharrik, den asakiagu, Basakiagu adibidez, nolakoa dire nire belarri mosoloa. Zorionekoak zuek etorrien aizelako txorimaloak. Gu txorimaloak? Ibai txorimaloa. Txorimaloa ez. Txirrimaloa. Iristen naizenean baten bat damutuko da errotik. Bai, etortzen bali maiz, edarki damutuko zaiguke, lokartu ingo baitu. Plasta! Da! Ez aizetorri, Bada, etorri ez aizenez, Pinotxo gezurtia, ez dauka purrustaka azteko eskubiderik. Txiribiton, nola ez du dela kantatuko? Tira, txantxa bat besterik ez da izan. Eta gainera erdipurdi atera zaidak. Ba, urrengoan, asmasak txantxa obea. Txispon! Tira, utziko didazue kantatzen, bai. Utziko diogu? Ba, utziko didazue. Tira, bai, utzi dazue. Tira, Txiribiton, utzi dazue. Mirri, utzi dazue, mesere. Nahikoa. Tira, utziko diagu gurekin kantatzen, bestela, Santo Tomaseko txerria, baino tamalgarriagoa gehiatukoa. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta gogia, lapurrak ibiltzen dira, irikian dobegia. Abenduaren 21, Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Horreta beratz jende askori, maisak ordatzen zaiguna, festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Egun horretan pentsatzen bada, feria ikustera joatea, beldurrik gabe etorri lasai, zabalik dago atea. Goizean plaza ikusiko da, gauza ederraiz betea,
falta duena serbitutzeko badago borondatea. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Ha! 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 Ya ho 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 ho! Ya ha ha! Ya ha ha ha! Ya bla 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 bla! Ha ha! Jaunak eta Andreak! Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs! Zorionekoak zuek! Gaur zuzenean eta esklusiban, zirkoa iritsi da geltokira! Ha, ha! Ikusi duzue, denotik daukagu! Fakirrak, ekilibristak, gaurko arratsaldea ez duzue luzaroan ahaztuko. Eta hasi bedi espektakuloa, etor bediona, ilusionista, ilusionantea! Ideia! Karta trukoa! Mirri txapuza! Ideia! Ideia! Pilota desagertu! Pilota desagertu! Pilota desagertu! Mirri! Ideia! Zenbat soka? Zenbat? Gezurra! Bi soka! Mirri! Zirkoaren prestigio ondatzen ari naiz! Tira, kaleratutago, alde! Pena, despedido. Jaunak eta Andreak, ladies and gentlemen, messieurs, mesdames, zirkoak geltokian jarraitzen du! Eta orain bai, txundituta geldituko zarete, etorbedi Kuala Lumpurreko fakirra.
Txiton. Arriskutsua izan zitekek hori, kontuz. Tira, orain purrusta da gutxi, orain jende guztia zaizegok, Kontxo. Tira, txiribiton! Aizaki, baina benetan zerbait espektakularria egingo duk, bai ala ez. Kontxo. Gasolina? Sua? Ai, hori bakarri faltazitegun, txiribiton, kontuz. Ai, ez. Kontuz, sua, hori da. Sua, besterik ez, sua, non zirkoan, sua. Oh, sua, txiribiton! Oh, txiribiton! Desterratuago, alde mendik, desterratua! Entzun, desterratua, aire! Tira, lagunak, zirkoa geltokian, hirugarren atala! Eta orain adiskide maiteok, ekilibristak txiri buelta mortala egingo du. Edo hori egindu dit behintzat. Attenzione! Cirivuelta, pepicchione! Pepillo, kalera! ¿Qué? Kalera! Alde! Tira! Sentitzen dut lagunek, baina zirkoak geltokian jarraitzen du. Zirko tristea, zirko patetikoa. Merezi duen zerbait geldituko ote da oraindik. Kontxo, nor zeraz du? Kanterburiko fantasma? Emakume bizarduna naiz, la mujer barbuda. Bai, badakit. Emakume bizarduna jada ez dugu bat ere graziarik egiten. Zirko tristea, zirko patetikoa. Bartolo, Txotxolo, ni falta naiz morrosko indartsua. Kontxo, egia da. Morrosko indartsuak arrakasta handia eukitzen dute. Begira, Perurena eta hoie denak. Tira, saiatu, hor duzu. 500 mila kilo. Tira, saiatu. Bai, txupau albardau. Ea. Konzentrazione. Denok. Ea. Gora! Hori da!
Horako txorakeriak ikusteko, hobe dimititu. Zirkoa klausuratuta gelditzen da, eta hor konpon kaskamelon. Ikusi duzu ez lortu duzuen zuen purrustarekin, zirkoa klausuratu dute, eta ni lan ni gabe gelditu naiz, kale gorrian ni kakusai! Txampiñoi nazkagarriak, oraintxe ikusiko duzue! Gora kakusai! Gora kakusai! Gora kakusai! Ikusiko duzue! Altsasuko umeak! Gora kakusai! Baldakizu zerren baratza. Bai! Hori jaita ez da asko, altxoran haitzekoa. Eta pikua zerren baldakizue. Bai, noski. Ba, azkeneko berri bada, berria. Ez egunkariek, ez telebistek, ez irratiek, inork ez du berrik eman, Baratzeko pikuak 3 osto ditu. Nirri, baratzeko pikuak 3 osto ditu, kantu baten izena da, ez da urtsoak? Eta gainera denok ezagutzen duguna, ez da? Eta behar bada denok elkarrekin egingo duguna, bai? Bai! Kanta dezagun, baratzeko pikua! Baratzeko pikuak 3 osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin harina, guruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Nahi baduzu gutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zorti, onak baldin badire ez dire garesti, gaizto baldin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak 3 osto ditu, dantzan dabilen horrek oinakarin ditu. Oinakarin harina, guruari nago, dantzan hobeki daki harta jorran baino. Beste berri bat. Beste berri bat, bai. Beste berri bat, hau egunkarietan ez da saldu, baina salduko da. Ikusi zuen ze kantari eta ze dantzari hona garen txibito eta biok? Ba, beste hausetan ere. Ze albistetaz hitz egin behar didazue, Ez da izango zuek pilotari bihurtu zinen egun batekoa, ez? Zineten batekoa. Nola egun batekoa? Gu pilotari osona gara, izan ginen eta izango gara. Ze uste duzue, Mirri eta Txiribiton pilotari onak direla? Ikus dezagun. Ikus dezagun, bai. Baina zer da hau? Bi hauek burutik egina daude. Burutik egin da? Esaldakiko oraindik zer den Txiribiton. Pelotaria, babolio! Pelotan ari dela ikusten dut, baina pelotari gabe. Pelotarik ez dagoela? Begira, horxe torre! Lasai, Txirri, lasai. Esango bidea segertatzen den. Begira. Egunkarian irakurri diagu, peloratariak behar dituztela Ameriketara joateko. Eta gu apuntatu egin gaitu. Bai, pilotariak behar dituzte, baina onak eta profesionalak.
Eta zuek Ameriketera mesedez. Ezetz, orain ikutsiko dut. Txiribiton, guazen. Txen pixka, Mirrita Txiribiton. Txen. Txirri, gurekin etorri nahi, Ba hor kanpo, Mari Anton. Ez, nik ez duzuek joan nahi. Baina hor jartzen du, pilotariak behar dituztela, baina frogak egingo dizkietela. Frogak gogorrak, eta zuek oso txarrak zarete, Mirrita Txiribiton. Gutxarrak, aizak. Huizan gaituk, retegiren irabazleak, Txiribiton, edo txepeleta erakutsi jo, ire maizutza mesedez. Ikus dezagun, nolako traketxa den. Babolio eta babolio ditu gainera, horrelako ipurdiko ematen dira zuet horrendikan babolio ditu. Begira, demonstraziorik egirei baduzue pilotan jolasteko, egin behar bezalakoak eta ez unelako txatxukeria. Kontxo! Ez daukagu pelotarik. Ez duzuela pilotarik, nik emango dizuet ba pelota. Opela, Txirri! Todo, Mirri, hain pelotari hona bazarete? Demostra ezazue bestela ez dizu eta sinistuko, ea? Konforme! Asadi, Txiribiton. Txiribiton. Nor da biotan, onena? Orduan, ikasi behar du. Zue joan behar alduzu Ameriketara. Txiribiton, zer izaten dia beti? Botean baju jo behar duala, baju! Ontxo, eintza berriro. Baina, zuek zertazuazte Ameriketara, pilotaria la lurra garbitzera. Mairak pelotari, Txiribiton. Talde intzak emendik. Nik erakutsiko zua Txirri majadero ni, ze pelotari hona naiz. Mirri, bi orain din Txiribito baina okerrago aiz. Eiz jauna, nina munduko pilotaririk honena eta Txiribiton urrengoa. Mirri eiz munduko pilotaririk txarrena eta Txiribiton urrengoa. Hori ez duk egia. Gertatzen duk, bagu bestelako pelotekin ohituta gaudela. Pelota gogorrekin eta aire oso txarra duk, oso biguina. Ez alda horla, Txiribiton? Mirri eta Txiribiton zuek pilota biguinekin desastre utxazerate. Eta pelota gogorrekin oraindik ere desastreagoa. Ikusiko diagu ba. Ameriketara goaz. Agur eta datorren urte arte. Ai, inoxente parea. Hauek uste dute honelako hartaburuak hartuko dituztela pilotari bezala. Ziur naiz, frogak egiten asterako, berriz ere etxera buelta ditzuliko dituztela. Ara, kontxo. Azkar egin duzu, Ameriketako joan etorria, Ez gaituk Ameriketara joan, hemen gelditu gaitu. Bai, eta frogak ze oso gogorrak izen aldira? Oso gogorrak. Ta ze ezkutatzen duzu horrezkoetan? Ameriketatik ekarri didazuen hori garriren bat, ala?
Ipurdian eskuria zeukau. Tira, erakutsi eskuak, ez lotxik izan. Aiu! Zer gertatu da? Pelota gogorreria zituan, eta begira nolako faena indiguten. Hau arroputzalenak izategatik gertatu zaizue. Horren ezingo duzu ez pelota bigunekin, ez da gogorrekin ere jolastu. Hori ez dugu okerrena? Zer da okerrena? Bokadilloak ezingo ditugula bi eskuekin jan? Nik berriz bai, eta gainera goze handia daukan. Txirrikupidadi, mesedez, kupida! Gure adiskideak direnez, adiskidasunaren abestian, badakizu zein den? Eskuak lotu eta gogoak batu. Lagunen itzala! Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Eta hilbetea zenian, gauerdian sorginak Zugarramurdiko kobazuloan biltzen ziren. Euren sekretua kontatzen zizkioten elkarri. Eta festa erraldoia egiten zuten gero. Akelarrea. Egun sentia iristen zenian, ordea, sorgin bakoitza bere mendietara itzultzen zen. Eta haize zakarra altzatzen zen orduan. Zuaitzak lurreraino makurtu. Eta herritarrak ikara batean uzten zituen haize bortitza. Iparretik hotz, egotik anbutz, haize zakarrak geltokian putz. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte.
Txiriton, babolio, hori turuta duk, eskatalejoa. Baiet, ezagutzen dia, dire turuta, ezagutuko ez du, ba, mesedez, ibezalakoa duk. Itxusi mortala, ire ipurdia bezain itxusia. Nor izan da? Nork bota du pusker antologikoa, Unai? Elisabeteren ama, seguru. Edo Gorka, puskarrero xamarra baita. Sí. Izana. Jopelas, Txiribiton, egunetik egunera gero eta okerrago hitz egiten du. Sí. Turutaren kontua dela? Seguru? Seguruago benetan? Oi, Txiribiton, ez da lotxik ematen, turuta ere ez dakik zaintzen? Basakiat, seguru turutak kalentura duela. Ea, katzak, babolio, ea. Termometroan jarriko zueago. Wow! Gusten? Kalendura zegoak, katarrua harrapatu dikire turutak. Atxe! Zer esan dian? Noski, ez darriko minez. Baina lasai. Mirrik badakizue, denetarako konponbidea baduela. Hemen saukeat nire azken botika magikoa. Ikusiko duk. Honekin sendatuko dia guztiz. Barkatu. Tiroa beste aldera bota dikat. Basakiat, turutari bota behartzi bat, Ja. Listo, Txiribiton, nire turutaren mukitzarra neutralizatu egintiat. Ale, Txiribiton, ale. Orain, nahikoa du, nire turutarekin, ale. Segi orain beste inori txapa ematera. Bizkor. Nolako tipua den Txiribiton, Batzutan plasta xamar jartzen da bere turutarekin, baina begira izuek, orain ere nolako merienda prestatu digun. Aizue, ze izango da porru patatan! Edo babarrunako dolostekin! Ea xerreak! Wow, nolako itxura duen honek! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Graziana etorri da! Beldurtu zaitezte! Mira! Zer berriro ere txorakeriak egiten? Tira,
garbiago hitz egin zan model ez diat dutik ere ulertzen. Aiza, Mirri, aldeintzak hemendik, zera mozorro itxusi da ridikulorik entzera. Eta bide batez, dutxa fresko bat hartzak, ea espabilatzea izen. Tira, alde hemendik! Aizue. Eta orain, entzun ondo. Zan, ja! Zer iruditzen, nire azken asmazioa dau. Kostata, aizue, kostata, baina azkenean lortu ditut Diego zoragarri eta dotore hauek, txoriak bezala iegan egiteko. Haizeak jotzen duenean, haizea altxatzen denean, ni arranoak bezala zerua gurutzatzen ibiliko naiz. Sorgin batek ere nauni harrapatuko ikusiko duzue. Iparretikoz, egotik apuntz, haize zakarrak geltokian puntz. Ai! Agurari! Haze zartakoa! Rasiana etorri da. Beldurtu zaitezte. Bai, zuen ere bai. Txiribiton, eskerrik asko benetan, Adiskide fina itxe, ik lagundu didak, ateruaren madarikaziotik askatzen eskerrik asko Txiribiton! Baina orain, xeregina badu, Graziana sorgin hori, harrapatu behar diagu. Aurreneko gauza, erratza aldatu behar zibagu, Berak duen erratzaren ordez, burdinez egindako sorgin hau. Eta hemen jartzen denean, iman ultra indartsu hau indarrean jarri, eta akabo. Ideia ona, Baina lehendabizi, konjurua egin behar diat. Kangurua ez, Baborio. Konjuroa, kangurua ez, konjuroa. Ea nola din, ea akordatzen aizein. Olio sopa, kikilixalda, urrup, bosta xola, urrup, itatik, ikimilikilikli. Iparretikotz, egotik apuntz. Graziana? Bai, jauna? Graziana, Iparretikotz, egotik apuntz. Stop, senyora. Zer da hori? Arratza prejitzeko zartagia? Trafiko seinalea. Markatu esatea, baina Gasteizen zaude, Gu Gasteizko udaltzainak gara, noski? Eta Gasteizen barrena ezin duzu horrelako erratzistrin baten gainean ibili, Aizu, hemen alkateak egin du, erratz homologatuaren gainean ibili behar dela, Beraz, Gasteizekin goxatu nahi baduzu, trukea. Ondo da.
Bai, erratz polita. Ze, erosoa, Bai, ala dirudi. Probatu nahiko duzu noski. Bai, txiribiton prest? Ja, ba, bi eta hiru, mambo! Txoin. Baldintza hauetan ezingo dut egan egin. Aize fiska ba falta da hemen. Aizea? Derrigorrezko alda aizea ba. Noski, bestela sorgin traketxea izango nintzateke. Baina lasai txikito. Nek sortuko dut dida batean. Geldior, Graziana, geldior! Ez da beharrezkoa, zure kategoriako dama glorioso bat alferrik nekatzea, ez. Nik sortuko dut, zuk behar duzun aizea. Eta gustora gainera. Ez dakipa, txoriburu itxura duzu. Itxura bakarrik ez, txoriburu kompletoa da. Baina batzuetan ideia onak izaten ditu, Zuek ere laguntzeko denok. Putzegin aizea, denok. Ondo da, aukera bat emango diot. Mil esker, ni beintzaten naiz damutuko. Tira, Txirito? prestan zaude? Bai, egaz egiteko irrikitan. Bat, bi, hiru, mambo! Eta orain nahi eurekin, sorgina itzuliko dugu, bere etxera! Graziana, au revoir, arrivederci, bye, auf Wiedersehen! Oye, me morí. Alegia, estos vascos están locos. Estos vascos están locos, sí señor. These Basques are crazy, yeah. Oh, y son fusie bascos, oui mamam. Ero tuta, bye, chora tuta, bye. Ero tuta, zora tuta. Eti bascos marches chile da señor. Ces ni basikeren fafen la newshimen. Ni se basques simberri, jabol. Ero zabala gorriti berea, gabikako geaskoa arruga barrena. Urio barrenetxea jaureki berria, totorika guena nolako deiturak. Estos vascos están locos, sí señor. Mis vascos are crazy, yeah. Oh, y son fusie basque, oui mamam. Ero tuta, bye, chora tuta, bye. Ero tuta, zora tuta. Eti basque su marchen sigue da signor. Se si basikeren fafen la newshimen. Ni se basque simberri, jabol. Ero tuta daude. Pirinioetan dantza, bertsoetan kanta, temoso jartzen dira, bete behar da hitza. Baina nekagarria eta nekargarria, hizkuntza bitxi hori neandertalgoa. Estos vascos están locos, sí señor. These Basques are crazy, yeah. Oh, y son fusie basque, oui mamam. Ero tuta, bye, chora tuta, bye. Ero tuta, zora tuta. Eti basque su marchen sigue da signor. Si basikeren fafen la newshimen. Dice basque simberri, jabol. Ero tuta daude. Eskerrik asko, herritar maiteat. Gaur daukat zuentzat guztiontzat berri posgarria. Jakin nahi alduzue, bai?
gaurtik aurrera, ni izango nauzue zuen alkatea. Zeiru ditzen, argi, bai. Neukera bakidut, eta zuek egin behar dira zue, aklamazioa, nola, Iui, alkate! Argi. Oso agintari ona izango naiz, oso agintari ona izango naiz. Zuek eskatu eta ni saiatuko naiz lortzen. Ze nahi duzue, ze arazo daukazue. Zuk, zer daukazu? Etxeberria nahi duzula? Etxeberria? Ez dago arazorik. Baimene ematen dizut, Etxeberria erosteko. Ikusten, salkate hona naizen. Beste. Zeinek nahi du beste zerbait, inork nahi aldu beste zerbait. Etxe atarian piztina bat nahi duzu? Beste. Kusi duzue nola etorri den? Kusi duzue? Karrakaz beteta? Lehen da bizi saiatu, etxeko baino ontzian garbitzen, eta gero hitz egingo dugu piztina biharrote duen eos. Abrazo bizto? Eskerrik asko. Gauza bat izan dituen. Agintariek ikasi behar du, magnanimitateaz jokatzen. Txiliton, gaizki egin duk, alkatearen kapela botatzen, baina, mesedez, jaso. Ikusten nolako alkate hona deitzen. Gauza korra lortzen dira modu honean. Ikusten? Batutan, kaskagorrak direnean, bigarren aldiz izan bertzaile. Txiribiton, kontu grabea egin duke, alkatearen kapela baitukori. Mesedez, nire buru importantearen gainean jartzak. Ikusten, azkenean kostatzen da pazientzia pizka bat duki behar da, prudentzia ere bai, negoziatzeko almena, baina gero, eta. Arki. Ai. Txiribiton, jarritzak alkatearen kapela, alkatearen buru gainean. Txiribiton, pieta iru. Aiz? Borbe. Botilak, erakutsi, hipopotamo babalore honi gauzak nola egin behar diren, zuzte duanen. Ja, naskatu egin nauk. Eta orain, egin duk delito handia eta orain barkamen eskatzeko erreberentzien behar dirak. Bai? Txiribiton, begira. Handiagoa. Makurtu gehiago, mesedez. Makurtu gehiago. Txiribiton, gehiago makurtu. Gehiago makurtzeko. Arki! Gusto zue, nolako alkate honen ezen? Istak izango diodan, kaskamelontzuni baino ja. Ordua da, ja. Bai, lasainik, ordainu goizuet, ordainu. Itzein dakoa. Baki zue, kompromiso. Ondo? Gehiago, barkatu. Zari, horrela edarkinekoa? Apenas. Hau ez da txerna, Hola, zen? A ber, Tori. Txistera politia, Amai, gustatzen. Zer moduz geritzen zait, Oso gaizki, ire buruan oso gaizki. Hori, alkatearen kapela da. Alegia, nirea, noren kapela da hori? Nibirena, ez da? Alkatearena? Bai. Nondik atera duki alkatea, nirri? Irungo jendeak nahi nau, eta? Nor da zuen alkate gaurtik aurrera? Eskerrik asko. Alferrik, abriaiz, mirri. Ik ezin duk Irungo alkate izan, inolaz ere ez? Zeratik ez? Ik ere ez, Txiribiton. Ara, alkate izateko personak izan behardik aditua, prestatua, izan behardik, ondo ikasitakoa. Eta gainera, garrantzitsuena, mirri eta Txiribiton. Alkate batek izan behar du, bertako herritarrek aukeratua. Amai? Bai,
Ba, hortaretxau arazorik. To, begira. Zer? Ea, Mirri, Irungo alkate izatea nahi dutenek, altza esatela eskuineko eskua. Irazen ba... Askotxo dira, baina batzun besterik ez. Batzu besterik ez. Egon, jaitz eskuak, orain, Mirri Irungo alkate izatea nahi ez dutenek, erakutze esatela ipurdia. Ja? Inorrez, ikusten, gehiengo absolutua. Berriro ere trampatan ari aiz, Mirri, berriro ere trampatan. Baina, ez da garrantzitsuna. Zer delatan edukik alkate izan, Mirri? Badakizu zertarako nahi duen alkate izan? Zergatik? Tripa ondo betetzeko! Tripa? Bai, urrezko bizeukitzeko eta jatetxa hundietara joateko. Eta itxugarrizko janari aldiek antolatzeko. Mirri, nondik atera duk hori, meserez? Nondik atera du? Begira, nolakoak izaten diren alkateak. Olakoak, bai. Hau, bakizuen orden, Txiribitonen Marbellako lehengusua. Mir, Txiribiton, entzui ezadazu, meserez. Hau, Marbellako alkatea da alkate bat, noski. Espainiako ziudade handi bateko alkatea, Jesus Gil. Baina honek ez du esan nahi, alkate guztiak tripazagi batzuk direnik. Eta egun osoa jan pasatzen dutenik. Ez, nik ezagutzen dizkiat alkate asko eta asko argala direnak, meak direnak. Bai? Bai, noski? Alkate merik baldago. Bai, eta asko gainera. Bai? Orduan ez zint alkate itxan. Ez zaidak interesatzen. Iretzat, Txibiton. Eta beste gauza bat esango diat. Alkate izateko prestatua egon beharra dago eta bai, baina batez ere Euskal Herrian, Euskal Herriko alkatek dantza jakin behar dute. Jantzan jakin behar dute. Bai? Zer? Egia, enintzen akordatzen, aspaldiko ohitura da hori. Zer? Ez motel, ez. Paso doblea ez motel. Euskal Herrian, Euskal Herriko alkatek jakin behar dituzte Euskal dantzak. Betiko ohitura bat izan da hori. Ohitura zaharra. Baina ez paso dobleak, baizik eta aurreskua, mutikoak, ingurutxoak, eta honelakoak. Hori erraxa duk hori, mira, ni basakiet Euskal dantzen egiten, Eta bizi, hanka bat altzatu behar da, Eta gero beste altzateko, salto egin da ez da, Iba ez bere etzak egin, zolu apurtu dezakek eta. Bai, honelako zerbait da, baina ez da inerreza, Mirri, ez da inerreza. Baina gauza bat egin dezakegu. Hirugarrenez, zergatik ez dugu probatxo bat egiten hiruren artean. Ea gu hiruretatik, zein den aproposena dantza kontutan bintzat alkate izateko. Zuek aukeratu hiruren artean, konprome? Bai, ea ba, kantuak! Aita periko, seme Juaniko, zer daukazua faltzeko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukazua faltzeko. Asa olio, gozoa, harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa, harto beroagaz jateko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukazua faltzeko. Aita periko, seme Juaniko, zer daukazua faltzeko. Asa olio, gozoa, harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa, harto beroagaz jateko. Ea, nori txanda dantzaririk onena? Ea, mirri. Argi gelditu da. Nola? Argi gelditu da, ni izan naizela, txirri izan dela prestatuna. Baina, ni ziur nago, zuek guztiok, gu hirurok dantzan ikusi baino, nahiago duzuela dantzan txukun, dotore, garbi egiten duen dantzarion bat ikustea, ez da? Ba, Irunen bila ibili gira eta aurkitu dugu Euskal Herriko onenetako bat. Zuekin, Ander Amantegi!
izenarekin baizik eta pailazo dituko dira. Badaki zuegu, pailazo esatean zueko jartzen egin, Pailazo! Pailazo! Pailazo naiz ni, Pailazo naizi. ugaldu egin behar dugu. Mundua pailazo txikiz bete, hauditan ere, pailazo jarretzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Horixe bai! Pailazo naiz ni, Pailazo gaizki, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, hauditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo baskaraku, Pailazo naiz ni, pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, hauditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikiz bete, hauditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Txirri! Nola ekarri ditu traste xelebre haue guztiak? Europako diseinatzaile ospetsuenak bidali ditu niretzat. Agata Pitz de la Patatak. Ezagutza alduzue? Hoixili, garlotet, potoloa. Tortilla de patata ez. Agata Pitz de la Patata. Ezaguna ospetsua. Begira. Ze gusto ona duen Andre honek. Niri gehiena bere jantziak gustatzen zaizkit. Izugarri. Eta txanoak magikoak dira. Magikoak. Kanpo la rosa itxirri, kanpo la rosa hautsa. Eta gainera, porteroa. Opera! Oso humoretsu etorri zarete gaur, Mirri eta Txiribiton. Ba pasako zaizue, ni Mister Euskadi berria izendatzen nautenean. Mister Euskadi? Ba. Eta zer egin behar duk, Mister Euskadi izendatzea lortzeko, kaltzontzilloa buruti bera sartu, edo espriptix egin, espriptix. Zaudete isilik, meserez. Jantzi hauek probatuko ditut, jaztera joango naiz, eta gero, ispilu zoragarri honetan ikusiko dut nire gorputz liraina. Orduan ikusiko duzue. Gauza bat, Mirri eta Txiribiton. Ispilu hau, ikusten duzen ispilu hori oso garestia da. Veneziatik ekarri didate bereziki niretzat. Entzun, beraz ondo zein du. Ondo ez, estupendamente zainduko diago,
nongoa zela esan du ispilua, Azpeitiakoa? Venezia! Eta nolakoak dira Veneziako ispiluak? Txirita, mesez, iniri gol sartu, iniri mundu bat esanik onenari gol. Ira, hanka seman da, burua seman da, eskua seman da, ipurdi seman dare, ez dira niri golik sartuko. Eman, potolon, eman. Oio. Ui, jupera. Kaka egin duk txiriton. Kaka. Hoixe, ordu honean, india eta bustua. Nire erroa izan dela? Nire erroa izan du, kapunteria txarra izateatik. Esalegia, txiritonen erroa, Orban orain, zebait pantsatu beharko duk, desastre konpontzeko. Pelaz, hau deskalabroa. Tira, horrela kuriosoa gozadok, ez? Zirbitzen zaizue, txirrik nabarituko aldu zerbait. Bai? Pelaz, orduan, akatu ingo gaitu. Txibiton, zerbait improvisatu egin behar diagu. Mirri eta Txiribiton, Euskadiko Mister Euskadi berria ezagutzeko prest alzaudete? Txirri, itxoin bizka prezioso, ispiluak garbitzen ari gaitu, xikina baitza, oso xikina, aur batek xikindu du, bakik enoakoa diren gazteizko horrek, eta batek xikindu indik, eta horretik, biskor. Hori. Listo! Txirri, moñoño! Nahi duanean, ispilua garbi xo. Kaixo, ze, dotore alnago? Dottore baino dottorea. Saldukide burua, zera, Lukreziako ispilu ederrotan, behiratu nahi. Lukrezia ez, Mirri, Venezia. Baina bai, berehala begiratuko dut nire irudia ispiluan, ispiluek ez baitute inoiz gezurrik esaten. Ea, doktore... Nire kapa hau oso dotorea da, baina ez dakit. Ispiluko irudia lodiagoa ikusten dut, ez da? Txirri, nik esango dira segertatzen den. Bai, agata horren patata guztia jandituk, eta noski gixen ajarria, hipopotamo baten antzera, horixe, horra. Agata pitz dela patataren diseinuak zoragarriak dira, berriro ikusiko dut. Ze gaztakoak eman dizkiden, hemen zerbait arraroa dago, ez da? Txirri, baki zerdatzen eba, ispiluak ere aserretu egiten dituk burla egiten zaienean, eta batez ere legazpikoak baldin badira. Legazpikoak ez, Kontxo, Veneziakoak! Eta gainera beste gauza bat esango diat. Nik txano hau jantzitan eukan, eta ispiluko irudi horrek ez zuen txanorik. Aiama,
Txirri. Zer? Antzoti honetan gauza benetan arraroa gertatzen ditu. Bai, ez da? Begira, hor goikaldean, bai, basurde bat parapente egiten ari du. Begira, Kago isili, nola gongo da basurde bat pantzoti honen barnean, eta nola gongo da parapente egiten. Ni naiz sortu berritako ume txiki bat. Ni persona heldu bat naiz eta jakintxua gainera. Puntu hortara iritsiko ginateke. Hombre, mirri. Txirri! Zer? Lasai, gaizki erbitu diat, baina orain txanoaren kontua konponduta xauk izpil bat. Ea, orain ikusiko dugu. Ospinduta xauk izpilua, Genio bizikoa du, Bai, badaki zer egingo dudan, mirri, begira, beste jantzi bat jarriko dut agatapiz dela patataren beste bat, eta berriro etorriko naiz ikustera. Hoize, lasai, edo zer jantzita ere, ez aizore baino itxusiago egongo eta. Babolio, gainera posik, ire txotxolak erien gatik, ia txirrik den antzemandik. Nahi gabe izan dela? Hoize behar du. Orainik egin beharko diat hemen sekulako erakustaldia txirria plakatzeko. Lasai, mirri artista da. Zer moduz nago? Txanoa. Txanoa. Hori xe behar dugu, txanoa bestela txerri kontrolatuko duke. Ondo dago? Ederki! Estupendu! Orain txirrik ez du eser nabarituko! Kontxo txirbiton, azaldu alaiz, bazen garaia. Orain berriz beste txikitajo hori falta da, Euskal Honon sartuko zen. Zer, txirbiton, dotore nago, Dotore, Bai, orain ikusiko dut ispiluan, zein dotore nagoen kapa berri honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Tira. Ispiluan begiratuko dut berriro ere nire irudia. Bai, benetan zerbait arraroak gertatzen ari da. Begira, ispiluan azaltzen den tipo hori, irudi hori, ni baino askozaz ere txikiagoa eta itxusiagoa da, ezta? Bai. Gero, nire kapa hau guztiz dotore eta ederra da. Eta ez duzte ikusirik ispiluan azaltzen den kapa itxusi zatar horrekin, ezta? Eta beste gauza bat, nik jantzia dudan txano hau, guztiz dotore fin eta polita da. Eta ispiluan azaltzen den hori, egunkari xastar batekin egindako txano xastartxu bat besterik ez da. Ez da?
nor den artista bihurri hau. Kontxo. Zetxibi, babukeria politiak egin ditiagu, oso graziosoak, Babuperia graziosoak, Nire Veneziako ispilua txikitu duzue, niri arpaio didazue, eta gainera babukeria graziosoak egin dizkira zutela esateko ausartzea aizmirri! Txiri, gauzo bat zengo diat, Nik adarra jo diat pixka bate hori egia duke, baina ispilua puskatu, txiribitone puskatu dik, Begira, bosta sola niri nor duen errua, ni gauza bat bakarrik dakit mirri eta txiribiton. Gaur gabean, lot egiterakoan zuen ipurdietan nahiko berotasuna sentituko duzuela Alza Felipe, trulalai,